Ikusiko dugu zein den Borren kuantizazioa eta de Broglien postulatuen arteko erlazioa, bai? Borren kuantizazio osoa ateratzen da ondorengo kuantizazio arau honetatik. Partikularen momentu angeluarra kuantizatuta dagoela eta bere kuantizazio hori, zenbakiak dira n, zenbaki naturala izan da bider h bar. Oda, Borren kuantizazio, hasierako kuantizazioa eta hemetik atera daitezke elektroiak dituen energia mailak, hidrogeno atomoan agertzen diren energia mailak eta olako zenbakiak honetatik ateratzen dira. Bueno, guk hartzen badugu referentzia dagoen elektroak egin dezakeen ibilbiderik sinplena, egidura zirkularra egiten badu, kontziatzen badugu, orduan kasu horretan daukagu momentu angeluarren modulua da momentu lineala m bider v bider zirkunferentziak egiten duen erradioa. Eta hori izan behar du berdin n bider h. Oraintxe sartuko dugu orain de Broglien postulatua. Bai, hementxe dugu momentu lineala P. Eta P hori dago lotuta elektroiak duen uinaren uin luzerarekin, ez? Ze uin luzera landa gora ezagun da de Broglien postulatuaren arabera h zati P edo m bider v-ren berdina. Orduan hemetik askatzen badugu m bider v hori izango dugu berdin h zati landa. Orduan egingo duguna izango da m bider v-ren ordez jarriko dugu h zati landa. H zati landa bider r dugu berdin n bider h bar. Edo hemetik simplifikatzen badugu, h-ak simplifikatzen baditugu, orduan hemetik agertzen den zati bp bestaldera pasatuko dugu, bp bider r dugu berdin, landa bestaldera pasatuz n bider landa. Hau da lortzen dugun emaitza. Zer esan edu emaitza honek. Gusten duzuenez, BPR da zirkunferentziak duen luzera, eta onargarriak diren ibilbidetan, elektroien ibilbidetan, zirkunferentziak elektroiaren gidura zirkularrak horrek duen zirkunferentziaren luzera izan behar du berdin landaren, hau da elektroiaren uinak duen uin luzeraren anizkoitza, hemen txagertzen den irudi honetan ikusten duen bezala. Bueno, zenbaki edo azterpen emaitza polita dugu, ez? Nolabait baita ari batean agertzen diren modu normaletan dituen antzeko odorioak, ez? Segun eta zeintzuk diren ari horrek dituen muga baldintzak eta holakoak, baina emaitza antzeko bat dugu. Eta nolabait emaitza polita dugu. Borren kuantizazioa eta de Broglien postulatuak nolabait nahasten duen emaitza irudi klasiko bat, ari batek duen irudi klasiko batekin lotu egin dezakegulako nolabait.